Kaixo nei, gaurko bideoan e, buruz itzen goizuet, bereziki Twitchen azken aste honetan gertatu dan Euskaldun ontzako oso gauza bati buruz e, itzen goizuet. Twitchek kaldeaketa bat du. Aspaldin egia esan, baino ondo ondoago hago, Kontua da. E, bueno, nik lehengo e, streameraren zatia, bale? Hau da, e, ba, hasi behar e-stream bat, bueno, pantalla hau da okazu, bale? hemen ematen, hemen jartzen diozu izen, eta barta, barta. Bale? Eta hemen dago tag. Tag lehen itxiak zian. Zeuden x, desiente, desente, baina zeuden batzuk eta oiek bakarrik. Orain hori irekia indute. Horrek zesan nahi du. Ba, zure Eriko jendeak jartzen badu lasarte, eta denek jartzen, ahibiez, nire lasarteko ez denek jartzen bat lasarte, aurkitu zakezu zure erriko jendea. Baina honek dauka, Euskal Komunitate mailan oso erabilera obio bat, eta jarri zakezula Euskara. Karo, hemen zin da asuntoa, e, stream izkuntza, da itxia. Ese stream izkuntza kategoria, da itxia daude hauek eta ordun derrigor jarri berduzu horietako bat. Hemen ez. Orduan, estrimi izkuntzan adibiez, euskera lortuko bagun usartzea, pues norbaitek jarri alko luke euskera. Ta listo. Hemen ez. Hemen jarri berduzu, duzu, e, zuk jarri berduzu, zuri okurritu behar zizu itza jartzea. Orduan, guari gea jartzen euskara, momentu honetan. Orduan, zuk hemen jartzen duzu, euskara, vale? Atak. Eta hemen. Orduan, orain egongo litzateke gordeta. Orduan, hemen zaude, vale? Horri orokorrean zaude eta jartzen duzu euskara. Eta zuzenean norbait badago, tatxan, hemen agertzen da, ekaitza dagola zuzenean eta daukala etiketa euskara. Honek errezten du pila bat, errezten du pila bat aurkitzea euskarazko, euskaraz aritzen den jendea. Baina ez da, bi gauza berdiala, lehengo, streamerrak jarri behar du euskara etiketa, eta gero, ikusleak jakin behar du euskara bilatu behar dula. Hori da pixka bat, meh, guk nahi genuna, hasieratik etiketa, hori, e, da hori, zerrenda itxi bat, eta zerrenda itxi horretan bat jartzea orduan. zuke Zuk Euskaraz nahi balin bat Euskara jartzezu zu, listo, hor, ez dago. Baina hemen, eukibar dezu, ezagutza hori, eukibar dezu, mon ezagutza, e, jakin dezu, Euskara jarri zakezula, eta jakin dezu, Euskara bilatu ezakezula. Baina hori egiten balin bat zu, supererrez aurkia egitezke, e, Euskarazko streamak. Eta hori da, kriston aurrera pausoa, edukia euskeraz kontsumitzeko, euskal streamerak ezagutzeko, eta berta, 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 berta. Ez da... Ez da... Horrekin konformatu behar, nere ustez? Zen stream etiketa lortzea askozo beha da, eta askoz errexeagoa da, baina kresten aurrera pausua da, eta iruditzen zait, onien inguruan, e informatu behar dela, eta ezagutara zibar dela. Asi que, Twitch erabiltzen balin badzue, e, bai ikusteko bai emititzeko, hori, jakizue, Euskara jarrita, e, aurkituko dituzuela Euskal streamerrak, eta Euskara jartzen balin badzue, ba, Euskal ikuslek e, aurkitu halko zaituztela ere. Eta hori zan, esan nahi nizuena, irutzen zait oso gai garrantzitsua dela, eta hori, ba, zuen intereseko izatea, espero, et?